Bueno, nik oin platera saltuko. Jon bizitan izan genuen hemen, da programa gonbidatu genuenean, eta pixka ditzeiten berarekin, da zer prestatu eta ez da izan, da nik, itzeiten da, lehenguan ez da, nun kruzeo Italian eron neora, tripakiak atera zizkiaten da. Tripakiak, eta tripakiak, esan, tripakiak egingo ditu. Guk inguna, tripakiak muturrekin, bizkaitar saltzarekin. Orduan, oiko plater bat, gure herrikoa. Hemen dauzkau, esan erotuta gaur egun, nik ez da ilegez horrela da nero, baina tripakiak gordinik salduta arategietan ja oso gutxi dauzkatek. Normalean ja egozita saltzei joz da. Bai, nahi, etxean egiten dut tripakiak, lata baterekin totaka. Bai, gaur egun jutez arategita, eta izate dituzte paketetan, batzuk txuriak, egozita bakarrik zuk saltza egiteko aparte, eta baita izate dituzte ja saltzarekin, eta zu bakarrik merduzuna da. Berotu? Egia esan tripakiak hauek garbia daude, baina tripakiak kriston usai potentia dauka, eta garbitzeko lana handia dauka. Orduan hauek ja garbia daude, eta hemen dauzka baita txalmuturrak. Ikusten da zer dan hau, ez? Erki asko zer dan. Muturre batzuk, musu bat emateko. Hauek ingo dituguna da, hemen daukat ura irakiten, eta mango jogolako garbiketa bat. 4 minutu ura irakiten sartuko hemen, eta 4 minutuan hemen izango ditugu irakinaldi bat emateko. Honek apar pixka botako digo, ospin txorrota botako digo baita. Ospina sartako zentzat? Usaia garbitu, azidoak, azkenian, bueno... Ni galdetuko dizu gauza. Zuk galdetu, eta ero etxean nire merdozu. Horregatik? Nola deitzen da emaztea? Mertxe. Mertxe. Adiz, bihar, jateko etxean, tripakia muturrekin. Tripakiak eta, da, gauza bat, ero gustatzen zaizkizuna, o bate zaizkizuna gustatzen, Jon hori onartu behar da. Da, gauza bat oso jendiak ez da normalean ohikoena asko jatia. Eta polita da izena Italian nola ditzen dan. Zubak izu hemen, txalak dauzka, guk hemen tripakiei da ditzen zakie, erdeaz despojos edo ditzen dira, hemen gu txala banatzen dugu laurdenetan. Aurreko laurdena, kuarto trasero, kuarto delantero eta hori. Italian ditzen da bosgarren laurdena. Tripakiak eta dira bosgarren laurdena. Hola ditzen dira, el quinto cuarto. En Italia batek esan zian? Nik arritu nintzen lehen esan dizut. Osea, zu pentsaz zuolako itxasontzi batean. Zuk dana luxuskoa eta ez da egin zer? Eta muturra eta tripakia za, hau ze demote da. Horregatik itxen genuen, arritu gairatu nintzen. Ez duen hemen guazen bakarra da. Bueno, oie, Jon, bai, politia dira eta hori, baina danak sariak dira. Bai, sariak dira, bai. Zeren sariak dira, oie? Bai, pues ara, hau, bai? Saritxo hau da Espainiako bidaik, kruzerotan bidaik gehienak saltzen dutena, gugara. Hau da enpresa batekin, izena da Costa Cruceros. Hau Berdina, beste enpresa batekin, MSC. Hau da, lehendabiziko, hau da diadema, hau da itxasontzi berri bat, bai oso doktorea, eta orain inauguratu indute, eta eman digute saria horregatik, promozionatu gatik, eta hola. Promozio ona egiteagatik, honena zate promozionatu. Bai, guazi ginen, nik itxasontziak hauek, enon ez hautzen, ila dala 4 urten sartu ginen hemen, eta 4 urtetan, hilo gara pasada bat. Berriak zarete hemen? Honekin bai. Ni lehen egiten nuen beste bidaia desberdina. Eta honekin, ila dela 4 urte sartu ginen. Ni lehen itxasontzia, pues hori, kontxakoak saltzen nuen. Baina, ni uartera joaten dena, eta erola ditzen den hori. Mira, sartu ginen hemen, eta ikusten dezu hemen, pues hori, kriston irtea dituzte, ez? Zu pentsa, honekin bidaia egiteko, pues, merke samarria, eta aukera asko daude. Zehaztu iten zara dena, eta zuk bertan daukazu dana, ez duzu eskotxerik alokatu behar, ez dakit, dena hotela eta dena bertan daukazu. Hori, eta ondo pasatzeko, eta, eta ezautzeko pizkate ere bai herria. Mezi dute, eta hor sartu ginen, eta nire planteamentu izan zen argita garbi. Hemen, Espainian, hemen ez, Espainian barkatu, 108 egiten dituzte bakarra olako kruzeroak, ez? Eta Europan 118. Eta Estatu Batuetan 130 zaten joe. Hemen kriston irtera dago. Jende guandik edugu ezagutzen. Eta gila da. Zuegu esaten zu batei haitu, zerratu edo zuiten olako bidaia eta zertarako eta no iten deta. Bai, jentea beldurra dauka, ez jakintasuna nik uste dela, ez? Eta horregatik, zatu ginen, eta, egia da, ibiltzen da, ez? Pentsa, 4 urtetan hori jo gara.
Eta lana badago baita, ez? Kristona. Lana horratzean lana badago, horrez da holan bapatean holan ez. Lan asko atzetik. Lan asko dakagu, egune emerrazun, bidaitu ere bai, minio, ezagutu, klaseak eman jendei, bat egiten baldin badu, agentzia guztiak, holako bidea saltzeko egiten ditugu, kruzero asko behekin, eguz deitzen dugu sales. Eta egiten dugu urtero 5-6 bidaia holakoak. Ze gogorra. Gogorra, ez? Agentzi sartzen diate ikasteko baina. Holako gauza dinar dira. Bai, batzutan lanagatik sakrifizio txiki batzuk egin behar. Bai, eta kurso bukaeran gintonik hartzea eta hori. Baina, a ber, Jon, zu bidaian jongo zara, baina notak hartzen eta lanean zara azkenean. Lanean hor da. Ez da negotea etxan degun guztia eta ez. Errez esaten dezu holako bidaia polita dira, hemen egiten dezu, dano bukatzen dituzte igual 3, 4 eta zu jartzen dezu lanean. Eta gintago izan klaseak ematen. Luzeak izaten dira mina merezi dute. Hoxe baietz. Bueno, hau, irakitena jarri barra zaigu, eta guk hemen beste lapiko ontan, atzera bialduko dut, sartuko dut, hemen izango da gero, behin irakiten dutenean, egosiko ditu eta zapore amateko salda honi, kipula bat, azenario bat, erramu osto bat, eta baratxuri atalpare bat, gero, hiltzea botako jot, hiltzea, eta piper beltzale bat. Eta honek ingo dute, zapore emango diote gure tripaki... Gero errezeta, bai. Bestela, gero, Jon, bukatzen danean saioa, gauian etxera juteza, ordenagailuan sartzen zara, EITB nahieran, eta han agertuko zara. Primeran. Zula zai telebistan agertuko zara. Eta jarriko dugu oin, beste saltza egiten jarriko. Eta piperrak hauek zuritu baino leheno, kipula hauek txikituko izkiazu. Vale, Moztu, holan, xerratan, labana... Zein, handia o... Netxat, honekin hobeto, porziaz. Bai, hau, itxoin, hola ez? Mira, homena, horrela, eta hau ja ez da muitzen. Bale, eta horrein mendik. Eta hain hemendik... Primeran. Horrela, gutxi gora era, eta hemen botatzen dizkiazu. Kipula hori hemen botatzen dizu, bale? Bale. Erki. Moztu gabe, Jon, mesez? Horregatik hartu da txikilla. Baina txikilla haundiakin batzutan, takin nik, Haundia sorotza da, eta... Ez, hori beha ondo sorroztuta, eta horre mozten du. Bueno, orduan, zure enpresa, Jon, zut dedikatzen zena da, bidaiak eta... Bidaiak antolatzea. Antolatzea, ez? Eta zer dira, bidaia antolatuak dena, egite izo lan... Mundu guztetik. Mundu guztetik. Egiten dugu bidaia alde batetik hori, itxasontzian, gero ere baita egiten dugu abenturazko bidaiak. Baita, bai. Horre gainoin, moda put badaude, modan daude, ez? Moda daude, modan lehen aspalditik zegoen modan. Bai, Bai, gauzak aldatzen ari dira, minon, bai, jende guztien zaio. Jendea ja pizkat, jende erdi gazteak. Bai? Erdi gaztean nago esaten 45 urtetik bera. Bale, orduan ni, erdi gazteak, bale, osondo. Jende hori ja kokotaraino daude ondatxa hasta holako asuntu. Zen dituzte, ezagutu beste gauza desberdina. Eta holako bidaiak egiten dituzte pila bat. Egun eta gehiago. Eta nola daude hainbeste tokiak ezagutzekoa eta hain politak. Ja. Hori. Bai, eta gaur egun gaina, hori ikusiko, distantzirik ez dagoela. Hori da. Gaur egun ja, lehen, garai batean entzuten zenituen gura itxon amonak eta eskontzen ziren, eta Madrilera asko jota, ero etxien. Ez que, karo, behentzat lehen holako bidei izatea, hola zen, Madrilera eta zu, guatzen zara, lehen jendea, eskonduta gero dano juten ziren, urrutinez, hori Kanarias zera. Bai, Kanarietara zan, ja, lujo. Karo. Hombre, gauzak asko aldatu dira ere, bai, gazkinak prezioak etxe dira pila bat, lehen oso garezia ziren, eta gaur egunean posiblezu, Nueva Yorkea larun erokin, abioia bajarra, osatzen. Bai, laurun ero haitik, Bai, gaur egunean bai, horako aukera daude. Karo, hori zen egiten du, jendea, hori, esaten dute, moitu, eta askotan, holako bidaia bat, aventura, holako bidai bat urrutira, eta ezen zaie, hemen egon baino merkiago. Hemen egon esaten dugu porretaz bezala. Bai. Zu egongo porretaz, hemendo, nostin bertan, jun de pintxos, eta jungola, eta ikusi duzu ze presupuesto behar da zuen. Bai, hori nik inoiz aipatu, egun laguma genukan, da etxea usten zigun udan juten zen bera opor, Irlandara urtero juten zen. Eta zarautzekoa. Eta bere etxea utzi iten zigun guri, 2 aste, udaran. Eta juten ginen 2 aste, etxea utzita, bere etxea.
Eta ala ere dirutza, hemen egunerokotasunean, zuk esaten zara, azkenean ondartzara joten zara, gero isoski hartzen duzu, gero trago batzuk hartzen dituzu. Eskori da, hemen egoten zara porretaz, venga, hombre, guazen afaltzea kanpoa. Bale, joten zara afaltzea kanpoa. Gero ziten dezu, pues hori, pote pare bat hartu. Gero edakizer, eta presupuesto jotzen da. Pila, ez gara konturatzen, baina hor dirutza joten da, egunerokotasunean. Kristona. Horregatik, eta holako bidaia, pues, askoz merkeagotatzen dira. Eta ezagutzea herri askok merkeak dira. Bai. Eta posible zumaitu. Hori da, gero agian bidaia, baina gero bertan egotea eta ez toki asko merkea direla. Gero bertan iten duzun gastua oso ia izan. Gutxi, holako bidei batean zeita duzu. Baskaldu, pues, guardian jaten duzu bokaiu bat, holako zerbait, eta gita duzu afaldu ondo, ez? Bai. Eta hango gauzak erostea eta hori merkea dira, eta hotelak dira gareztik. Eta ondo atetzen da. Eta importantena da ezautzen duzu beste jendea, beste kultura, eta hori da larrepera. Nik hori ezautu nuen, junitzen Nepalera joan nintzen, lasterketa batera, eta bidaia eta azkenean, pixka dirua da, baina gero bertan ez duzu ezer gastatzen. Hotelak oso merkea, jatea merkea. Bueno, nik hemen induana irekin aldi bat eman diot honi, eta oin, ura aukendu ingo diot, batzu badaude garbitu iten dutenak oin, baina ura kentzeak indan ikua da, Ez da zetan lehenbeste komplikatu behar. Gero honek, oin, lapiko askarrean gutxi gora era, ordu erdikin, nahikoa izango du. Eta beste lapiko hontan jarriko dugu egiten saltza bizkaitarra. Hortako, aurrena, ogi pixka botako diot. Gero. Olioa hotza dago, ez? Olioa hotza dago, eta orain, zagarra. Zagarra beti botatzen dio. Nik bizkaitar saltzari, gainera, badaukat horre liburu bat, holan antzinako errezetakin da, mordo baten, eta zagarra deretan agertzen da. Osoa. Bai, gero azkenean hau, azala eta guzti. Eta hau gero iragazingo dugu. Orduan, azal guztiak eta geratu ingo zaizkiu. Eta piper txorixeroak hemen dauzkadala irakiten, omen urakin hauek komen izaten da, lau aldiz ura aldatuko dut. Irakiten jarriko du. Ura kendu, berriro irakiten jarri, ura kendu, lau aldiz. Eta ero piper hauek batzuk hartut aragia kentzen diote azalgabeta. Nik dena botako ze gero iragazen. Ura kendu zergatik? Lau irekin aldi hidratatzeko eta kentzen dio mikaz puntua eta piper txorixeri komeni zaio, lau aldiz. Lau irekin aldi ematia. Bai. Eta noiz hon zinen Nepalen? Nepalen egon izan, terremotoa baino pixka lehenago, urte bat lehenago. 2014an lasterketa bat, antolatzen zuen ni daukadan sponsor batek, eta gonbidatu ninduten, egia esan nik genuen ordaindu ezer, Baina geroan, egon ginen ingenuen lehen antzina, Everesteko oinarrizko kanpamendura joaten den bidea, sarra, gure genuen 5 egunetan, 6 egunetan korrika. Korrika hori da? Bai, jo ginen Luklara, Luklartik aurrera. Luklara, azkenengo aeroportuak gaur egon jendea juntetan hegazkinean Luklara, eta ero handik oinarrizko kanpamendura oinez 2 egunetan ero. Guk iken duen atzera botik hasi, eta dena korrika. Bueno, korrika. Altza moduan, Jon. Zehan dauden aldapak eta korrika egiteko ez dira, benetan. Lengu urtean honitzen ikan, seme alabarekin, eta ingenun Anapurna. Bai, eta joder, hori oinez, eta ni 2 pajara lortu, no? Osea, que korrika ez du pensatzen. Hola. Hala, ja, kifula botako du. Inde guztia, ja. Guk egia esan, han ikusiko zenuen, bertakoak ze gogorra dira. Bertakoak dira, guk ginen, bakizu hemen etorri gara, europearrak, gara munduko hoberenak ez da izan, gure motxilakin derrigorrez 6 kilo eraman behar genituen gainean, eta han mendian gora eta bapatean, 4 urteko mutikotxoak eskolara joten txankletekin, guan denak emanda, eta beraiek saltoka gure ondan, hey, where are you from? Zulan ikusten dudan mutikua, ona, atzera, ez dakizer. Tango zerpak, Eta gero hango zerpak. Zuzure roparekin, eta... Dena prestauta, eta beraiek katiuskak, botinak, betiko plastikozko botinak inero, hartuta... Zenba, guri 80 kilo teramate zituztela gainean, Hemen zinta jartzen dute, eta herri batetik bestera joateko ez dago errepiderik. Diru haukatenak helikopteroan eramate dituzte gauzak, baina bestela gero gainean. Guk ikusi genuen bat, labadora bat.
lavadora. Garbigailua hemen atzean jarri, pan, hau pasatzen ginen da, ikusgarri. Eta paletako zoak egiten dituzte eraman atzean. Artistak. Jan oso ondo ingenon, zaindu gintuzten, oso ondo zaindu gintuzten, oso jente jatorra beti, ez da, ni geratu nintzen egizan maite minduta, eta hurren urtean ikusi genuenean, gertatu zena eta hori dena, egizan pena da, mina, orain egin behar dugu, orain joan behar dugu gara, laguntzeko. Bai, hori da, baitu, gertatu zen, gero hori gertatuta zeituen 2 hilabetetara tokatzen zen berriro lasterketa egitea. Lasterketa hori antolatzen du Kataluniako enpresa batek. Eta Kataluniako enpresa eta Nepaleko udal gobernua. Eta Kataluniako enpresa honek deitu zion Nepaleko gobernua, ira, aurten ez dugu egingo. Ez guztiz kontrakoa. Aurten bai egin behar dela lasterketa, esan behar du, beraie turismotik bizi dira. Bai. Eta behar du jendea etortzea esatera lasai, bai hau gertatu da, baina beraien diru iturria hori da. Renta per capita 1,80 da turismoa. 1,80. 1,80. Pues guk handakagu Nepalen, ere bai dakagu konponketa batein behakin, zeratik hori gertatu ondoren, kada gure irterea saltzen baldin badugu jendea Nepalea, irabazen duguena erdia ematen duguan eskola bat egiteko. Holako gauzak, bai, eta dago egiten eskola, eta jende esaten mega moitu, orain momento da laguntzeko jendei, eta merezi du. Nepal oso polita, horregatek aletuzu. Argazki hau hangoa da. Nepalekoa da. Hori Nepaleko ze aldetan da? Ze zingurutan? Egoaldea. Oianak eta dira, ez? Bai, hori da. Eta toki polita da, nago, alabakin nagore, alaba. Eta bilo pasatzen hemen dit, eta elefanteakin, eta hori dutxa bat egiten elkarrik, ikusten zu. Bai. Biak egiten dituzte dutxatu, eta guk ere bai. Olako gauzak hemen posturezu ikusi, ez? Herri gutxitan ikusten dira. Hau adibidez Afrikan ezin dezu egin, ez ezberdina da. Nik jende esaten dut, albaldin badute juteko lako herri bat. Eta baina Nepalen oso ondo antolatuta, mendia gustatzen bazaizu, oso ondo, gida jartzen dizkizute, gero loiteko tokiak eta merkea, gaina, eta wifiarekin. Eta wifiarekin, Zoritxarrez. Deskonektatu nahi dut, baina askotan niko eratzen naiz, bukatzen genuen etapa, egin genuen 3 egunetan lo kanpintendetan, ze azkenean mendian ginen, eta beste 3 egunetan, olakoan bertako hoteletan da hori. Eta, iristen ginen, eta ikusten genuen jendea iristen zara, eta aurreneko galdera jendea egiten wifi, danak wifi, lehenengo gauza, wifi. Jotzen zaitu trekin bat, refugioan, handaude, jartzen dituzte, ez dago dutxa, mina wifi bai. Wifi bai, hori da. Zer dago. Ero urben horik ez dago, dutxasko. Dikuta balde made jendeakin debekatzen dut, wifi martxan jartzea. Eskatzen dut hori esaten dut. O gutxine esaten duzu, ordu laurden bat, etxean deitzeko eta esateko ondo zen dago dana, deskonektatu. Mendiako jekte herri hori merezi du biziri. Gu egon ginen 3-4 egun erabat isolatuta, eta ez wifirik ez ezer. Eta hori, aurreneko hotelean iritsi ginen, etxeko esatea. Ondo gaude, fenomeno da, dena ondo da. Eta gero ja, egizan pakea da, Hombre, eskolako toki batea joete malde masa. Behi gertatu zitzaidan ere bai, beste tokian, Kenian. Kenian eguen talde batekin, eta Masai Mara merezi du, han dago reserva bat oso polita. Eta egin genuen hori egin, eta Baskari ondoan, jungian hotel batea, eta karo, zegoen wifi. Wi-Fi, beha esaten duna. Wi-Fi eta dano telefonoa jartzen martzean. Eta arte, egin unik, atera hortik, eta eskatu nuen jendei niri bakarri eman azu janari hemen. Eta junitzen bezaldera. Eta dano, zarratu zaude, barkatu. Hemen ezin dezute, holako trazuak inebili. Eta jarri nun, hori, telefonoa mai gainean gutxi, eta etorri nekin afaltzea. Tolin genuen, primeran, holako zerbait, errespetatu behar dezu tokia. Jatetxe batean, baina ez da, ara jun behar, hemen jatetxe batean ero jendia dago, eta egun guztia, lau mai, eta lauak bere mugit korrei behira. Nire legun elkarte batean izan zen, eta zegoen, kuadria 8 lagunekoa, eta jarri zuten ondoko mailan olako katillu bat, eta esan zuten, mobilak gara. Claro. Pan, utzi zituzten mugikorrak denak, eta bat baino gehiago larrean, pixkat, bibratzen zuenean arek, danako lan behira eta aguantatzen, jenti egia esan, gaude nik uste dut helduegiak. Gehiegi da, gehiagizkoa da. Ushuaian, al fin del mundo, no ditzen diote, han dago kartel bat ondila.
eta jartzen du, errea jartzen du. Aquí no hay wifi, habla con tu compañero. Eta argazki bat atea dut, naukan, beste gunean erakutsiko dizut. Olako goza, oso hona da. Bai. Nik hori eskatzen dut, olako bidaia, itxegin jendeekin, guazen dago tartean. Eta hori egiten dugu. Eta orduan noitez, ez? Zezuei, jute zaizue jendea, eta bere nahian arabera, ez? Zuke ikusten duzu, ze gustatzen zaizue. Hori da. Eta horren arabera, eskaintza bat, ero bestea. Eskaintza bat antolatzen dugu, bidaia. Karo, dakau, normaletan egiten dugu antolatu bidaia eta gure bidaia saltzen dituzte agentzi bidaietan, ez? Gura beltzen dugu 450 agentzia. Eta dutu agentziakin minon ere baten bat, eta horzen malde goen gana. Eta dute hori, zuhetzen zara gure agentzi bati, eta eskatzen zuen, nahi du bidai bat. Nahi dut ondatze hartu, o nahi du bidai berezi batein. Eta gui antolatzen dugu. Eta, bueno, segun ze bidai batzu juten gara gia batekin, bestea juten zara zure kabuz, horako gozak. Eta, holan, oin gure ikusentzuleak asko, jente heldua da. Zu jente helduari ze gomendatuko zen. Zenik, egien zan, eta frantzesak ziren pila bat. Trekinean, Nepalen ikusten joan pila bat, jente heldua, frantzesak asko eta japoniarrak eta pila bat. Eta jente heldua, eta bueno, egunean ez da, 20-30 kilometro egiteko, esan motxilatxo batekin, ze gauz askorik ez da eraman behar. Pues nik, bai, noski, posible dituzte egin, osea, minon, lasai posible dituzte jun, osea, eskuntza eta problema batan, bueno, beti dago jende arreaz itxegiten dutenak, eta holoka goza posible dute jun. Eta daude bidai asko egiteko. Bakoitza dituzte, pues hori bere epea, ez? Edut esaten gilotzeko anapurna da, minon, handago trekin egiteko, eta gehiene jendea ezagutzeko. Jende ezagutzeko oso berezi dira. Eta kulturak eta jendean ikustu dut. Herri bakoitzeko jendea ezberdina dela. Eta Euskal Herriko jendea ikusten dute olako gozataguek ere bai oso berezia gara olako gozatentzat. Eta merezi dute, jun eta ikusi. Bueno, hemendik, genik ize bat badauzket, Bibi, Rafa, gizue. Animatu eta oporretan atera honen ematen, ze honek asko jota, horra burgozea juten die, eta ez die urruti jate. Apuntatu, Aiku Travel, hor daukazue, hemen daukazue, agencia mayorista. Bai, hor daukazute. Nik ez du nahi salduren hor daukazute. Baina, bueno, eta zuek, norbaiteko egin zurekin kontaktuak jarri nahi badu joan, zer internet, zuen nun daukazue bulego, nun egoten zen? Bulego oiartzunen dakagu. Bai. Minon, esaten dizut hori, gu dakagu bulego oiartzunen, minon gu saltzen dugu agentzi guztietan. Baten bat nahi badu, gure bulegora noski posible du etorri, oiartzunen gaude. Bai. Alkampo zentro komerzialan, hor, 5. pisoan, lokala ondia, eta hor, noski, jute malde media dano dituzte kafetxo bat ozera hartzeko, eta itxegin. Hor dago laseitu. Eta gero etxea jun erosketak inda. Hori da. Nena, erosketak inda eta janerik inda etxea. Eta bezala edo zein agentzian eskatxe juten dira, eta eskatxe dute gure produktua, eta bueno, gurekin jatzen dira kontatu. Erreza. Apuntatu, haizue, gaur egun, eta erresa da, gaina izan, agentzia hauek ona daukatena da, ni esan gustatzen zait abentura. Eta ni normalean beti juten nahi, ni bidai hartzen dut, eta gero gustatzen zait nire kontu ibiltzea eta hori. Baina badago beste jende bat, ez duela buruko minori hartu nahi, ez? Gero kotxea lokatu behar duela, ez nahi dutela dena egin daukitea. Eta hortarako ondo etortzen da. Eta zure bidaian txatere, zeure guztan zezu abentura, inongolako jendea eskatzen dutenak, iten dugu hegazkina lortu, hotela lehendabiziko eguna eta azkeneko egunak. Eta bitartzen dituzu zure bidaia. Tola badakizu, zerbait gertatzen baldin bada, dituzu hotel bat, nire oporrak hemen bukatuko dira. Eta hori lotuta. Nago saltzen zuri bidai bat. Aste santurako lotu behar dago. Gero, zuketanik, hemen daukat ni bikote amaialen aste santua nola joan behar du eta ja perandu gabiltza. Eta itzengo du, gero, saioa bukatuta gero, itzengo. Hau, hau, goxo joan behar da egiten. Azizaigu irakiten, honi oin sartuko izkiot oixe, 30 minutu. 30 minutu, honi oin ura azkenengo saldatuko diot, pipertxo izeruai, 30. Hola, xe. Eta, gero behar duena, ingo diona da, pipertxorixo hauek gehituko izkiot kipulari. Beti izaten dut gero gainean, espada geratu pipertxorixo gehi espadaka, gaur egun saltzen dute, ontzian pipertxorixo haragia, hori oso komodoa da, haizue, espaduzu holan piperrakin ibili nahi, erosi ontzikoa, naztu, eta listo, baina ez toke zer gehiago. Orduan, utzi guzue, kipula ondo erregosten,
Gero, erregozita, hau, irekiten duenean berriro gehituko dute ekipulara, eta 30 minutu. Egin da euskagunean, gure muturrak eta tripakiak, etorriko gara. Alako saltza ere bai balio da, ozea. Saltza bizkaitara, behin nik aberatzen du gero, marraski joi botatzeko, ero txerrian kakite ditu danean, ero saltza bizkaitarra gehi tomate pixkat, ze saltza bizkaitarra berez tomateik ez dauka, baina gehitzen bai tomate pixkat, ero babarru matzui botatzeko, edo segi. Bizkaitar saltza, bizkaitarrak, bueno, berezia gara, baina zerbait hona dauka. Oso, ona pinta hona daka. Eta nahi piperra pixka bota ez? Piperra, txoixero bakarra. Txoixo, hori bakarra. Bizkaitar saltza originala darama, kipula, gorria eta txuria normalen, nik gaur txuria bakarrik jarri diot, piper txoixeroa, eta ero, sagarra eta ogila loditzeko. Besterik ez da. Gero hemen gura erabiliko pixkat, baina ezer gehiago. Tomaterik, ez. Bueno, ya. Hau, listo. Hori da kapinta ja. Honi, hau da ura, egosteko erabili dugun ura, ikuko dio pixkat, ze hori oso lodia dagoen bertan. Eta, bueno, gero birrindu ingo du, eta honek emango dio, hori, saltzatez loditasuna izan arte. Bai, pixka desentez. Hemen, gero birrintzen, hau orain di lodia dago, gehiago bota beharko dio. Bai, nik uste dut orain di lodi dagoela hau. Bai. Ikusiko, gero. Hori gero, hasieran bota gutxi, bada espadaz, gero finegia geratzen bada, ez da gustatzen. Eta hemen dauzkagu, muturrak dagoeneko egosita eta ostu intzaizkiu hauek, dana gelatina, hemen dago horratzek aldean isone da hor gaixua, hemen dago usaiakin da gaur, bueno. Eta tripakia be, erabat ostu zaizkigu, eta hauekin gaitxuguna da baina, moztu. Hau, gureizekin, ero labanekin. Zatituko dut. Bai, laukitan. Eta ni bien bitartean muturra moztuko ditut, eta muturra hauekin gaitxuguna da arrautzatik eta irinetik pasatu, eta rebozatu ingo ditut. Primera. Ni gustatzen zaizkit, muturrak rebozatuta eta gaina saltzagabe, ezer gabe. Gero horrela, rebozatuta bakarrik arrautzatik pasauta, oso goxua. Saltzagabe. Zaiten dezu rebozatu, irina eta arrautza, hori bakarra. Bai. Bueno, eta hemen aipatu, hau, lehen esan duguna, berezia dira, gure isone gaixuaria batara eskero kruzero batean, seguruenik eskua buru batako zituen, baina zer izan da zukolako toki batean, o bidei batean jatu zuen gauza arraroak, bazara juten zaenean herrialde ezberdinetara bertako gauza probatzekoa? Bai, guztan zepila bat. Ni edozein herritan probatzen dut hango gauza. Ni aldujan edozer gauza azeituna ezin dut, olibak ezin dut. Olibak ezin dut. Oliba bai, Ni hori apartez, dano. Arraroena, pues, sugea bizia. Bizia, bai. Nola bizia? Bizia, kaseta mainutakoa zen. Indian, ego Indian, iten dituzte, zuge bat ematen dituzte olako, egur batean lotuta, zuhau garatzen dezu zein, hau, ditute lotu, bizokakin, eta erekitzen dituzte enkanal etxazten dena, zatitu, tataka. Zure aurrean, bizire dauen zure. Hori da, eta moitzen da. Hori da gogorrena. Eta janun, Eta ze moduz? Eta gatu no, zaporea ez esan. Negoen jendeak inta jamerra, pues jate no. Zaporeak. Hori gogorrena. Bai, azkenean, platerako zona jaten dituzko lako tokitan. Eta esaten da erdeaz ez, allá donde fueras a lo que vieras. Jendea jate ditunen bezain modoa. Hori beti esaten da, zu jute mazara herri batetik, eta han herri hortan ikusten mazulan taberna bat. Jende pila bat egin, zikina, holan Euskal Herrian bintzat papela lurrean botata, eta hori, Japoniarrak eta horrekin arritu da geratzen dira. Japotarrak etutzen dira hemen da, ez zikinak hauek. Zuak izu hortaz itxeiten Singapurren, ezin dezu lurrean bota zerrez, ezin da, alda erre kalean, minon bakoitza erretzeko eman behar dituzte, hori zen izelo bat, Bai, hori ni Japonen ikusi nuen baita, bakoitza bere eta polizia aldizut eskatu, non dituzu hau. Ezin dezu txikla janta zerrez, ez? Minon handago taberna pare bat, guten zara eta sarreran daude poltsa gaundiak kagauetekin, eta jendea, tabernetan jaten dituzte kagaueteak, eta kaskarak lurrea bota. Bai, hori bota alde. Horretxeko. Tabako ezin da bota, baina kakao tabernetan, tabernetan bakarra. Horako gauzak. Hemen zu juten zara taberna batea, eta ikusten malde zu papera lurrean, hau taberna hona da, ez? Pintxo jateko.
nik onartu behar dut, eta nik kuadriakok esate dute ni arraro naizela. Niri hori txerrikegeri bat iruditzen zen. Nik taberna batean pintxoa, txotxakin, gero ez dakit nora botaz, ez daukasuan oin hasi dira tabernatzu jartzen ja, holan barran zerbait botatzeko hori. Nik txotxa naiz hartu, eta poltsikoan sartzen ditut, nirekin eramaten ditut dana. Zait, naiz oitzera hori botatzen. Hemen hola gara, ni botatzen da lurrea. Hemen hola da, txura daukau, Eta hartuta jan. Ni hemen gaur egunean harritzen naiz, juten zara alde zarrea eta pintxo pare bat hartu eta maten dituzte plater bat hartu. Zer monte de plater bat. Nik eskuak beti hartu nizan du. Hori egia da, juten zara eta holako, etortzen zaitu zerbitzaria eta zuitea eta platera jarriko izutan. Bai. Hori, eske holako gauzak sartu dituzte frankiziak, ez? Juten maldi mazara holako Euskal Herriko frankizi batea Madriden edo holako zerbait. Jatzen maldi mazu pintxoa badakizu, hartzen dezu hori platera edo palilloak hori eta bertzu gordizin batean, torre egiten dituzte kontatu. Bartzelonan ikusi nuen hori da. Bartzelonan jaten zen duten, da txotxak usten zen dituen plater gainean zerbitzaria kontrolatzeko zenbat jan dituzun. Bai. Eta nik esan, hori, bestela hau kontrolatzeko eta gukan esan egiten du. Kobratu mesedez, 3 kaina eta 6 pintxo jan ditu. Bai, milion, jendeak harritzen dira holako gozak. Zer dute, nola, eta posible zu hola egin, eta ez zu bezorra botatzen. Zertarako botare holako gozak. Ni lagun bat katalana esaten ziren, hemen txokoak, gudaukaguna, elkarteak, sozialeak eta esaten zuen. Hori Katalonian ez zuen funtzionatuko eta zeba, jendeak ardoa hartuko zuen da puntatu, ez? Olioa gastatuko zituen 3 botella eta bat apuntatu eta baizera eta baietz horrelakoa garela eta bueno, mesedez, azkenean hori lagune, zure etxean lapurtzen ari zara. Daude egiten bizkanaka, ni zautzen dut bat Malagan. Elkarte bat. Bai, eta egiten dute, ia berdina. Ja. Inber dute, da dituzte kaja bat, eta olioa atatzeko lehen da bizion inber dituzte ordein milion, bueno. Bueno, txipa horti edo, bidean daude. Nik uste dut gauza politia, jende elkartzena. Hori da pasada dago etxak. Hori, ez da galtzen nahi da, nik elkartea badaude, baina egia esan jendeak kozinatu gutxi hau, hori bai, nik juten nahi zenean lagun batzuen elkartera eta nire naiz baskide inun, baina bai ikusi duela holako caterineko enpresetatik eta janaria ja inda eramaten. Hori bai, elkartea jarratzen dut, ze. Elkartea jarratzen dut. Bai, elkartea bai, hori bai, jana eraman da. Ni hori gustatzen zait baina, junan, kozinatu, kuadriako 3 inguruan laguntze barik gehiago molestatzen eta tragoak hartzen. Eta ikasten da pasada nik hori bezala, nik hemen gaur nago ikasten bila bat, hola, ikasteko. Ikasteko? Praktika jartzen baina. Praktika jartzen, zu batekin entezu, hain froga hola, sartu dio, zu ez dakiz gara. Eta sartzen dio zu, eta froga, noiz benka oso txarra datzen da, bueno. Nik hor daukat, ikastaroak emate ditut, eta egia esan, 3 hilabeterik behin ikastaroak emate ditut hor Zornotzan Zelaieta zentroan. Eta egia esan, jente asko etortzea jubilatuak, eta daude, etorri zaizkitoin daude Galdakaoko 3 jubilatu, hemen musu bat, katxondo batzuk. Daude hemen apuntatuta gero arratzaldetan saltzan dantza egitera juten dira, salsa dantzatzera. Eta praktikan kursioan egiten dugun dena, gero, aste horretan etxean egiten dute, argazkiak ataratzen diete, eta erakutsit, ez da izan, esaten dute, elkartean da gure basteak eta euskago, maite minduta, esaten dute, ni, 40 urte itxaun behar izan ditu zurekin, hau izateko, la ostra, kostatu zaizu, nune gotza, oin arte, eta bizi egiten dute, ikusten zaila, gustatzen zaiela, eta... Hambe, normala. Bueno, hemen gaude, Aiku Travel. Bakizue, nahi bauzue bidaia polit bat antolatu ero, aste santu hor daukaguk, udara begira. Ze hori denborakin olako bidaiak gara izartzea komen izatea, gero ez? Gareziena, denborakin berdezu gutxinez egazkin hartu. Bai, ez? Berkia aldea dago, ez? Gu normaletan, alako gauza bat-ematen zartzen baldin badatak. Udara honetan nahi du Kostarrikara jo. Bai. Betiten dugu berdina, ingauzat. Galbidezu Kostarrikara jutea, bai, guazen egazkin hartzea. Lortzezu egazkina, eta gero bidaia ja lortzeko ze tokira eta nora, hori denboakin moitzen gara. Hori importantea, prezioak aldatzen dira asko. Asko, Zu pentsa olako, lehen esan dizute gaur egunean Nueva Yorkrean €4 aldaizu jun, hartzen badezu bidaia hori
udaran, abuztuan, posible zu. Gaur hartzen badezu, 400 euroarekin posible zu. Lortzen badezu hori ikaina, 1.000 euro eta erola. Osea, baten nahi badu olako bidaien, agentzi baten gana jun behar da, edo bere kontuz, beha ikusiko du, eta jute malde bada lehen da biziko agozien behar du hori. Hegazkina lortu, eskatu hori. Eta gero jamuituko da. Bai, besteak gero hotela eta gero eta horrek gauzak gero ez da nabaritzen beste, baina hegazkina behin argi daukazula. Nora inbar duzun bidaia eta hori, denborakin hartu, ez? Hori da, fetxak, egunak, arlo esan, eta bueno, gero horti esatezu, venga, pues guazengo da egite, Ni hori bai. Bai, bueno, eso. Hola, ikasten da, Zuk, hor, oin internetek eta jende gehienak askok bidaiak eta hori nabarituko zenuten, ez? Internetetik hartzen ditu jendeak, ez? Segun ze bidaia, desberdina da. Jendeak askotan esate dituzte, bueno, dano internet bidez, ez? Internet bidez, normalean iten dira bidai motzak. Bidai luzeak iten dituzte ikusi internet. Nion geho, egiteko, lortzeko juten dira jentzi baten gana. Ota baten gana. Claro, eta normala da, zu pentsa, iten dezu lehen egon gara itxeiten, bai Nepal, o India, o Nueva York bertan, ez? Claro, internet lortzen malde batzu, edakizu zeinekin zaude lortzen bidaia hori. Eta hortaz, nire komendazioa da hori, hartu internetez ikusi, eta gero deitu telefonoz, txikin batekin, o juna jentzi batean. Gero zerbait pasatu ez, izatea horre, gero nola deitu bada espada hori. Gauzak asko gertatzen dira, eta gu esperientziak asko izan dugu, ona eta ezain onak. Eta behar dezu gero telefono bat. Eta da nuiten baldin zu bakarrik internet bidez, kontuz. Edo zer gauza gertatzen baldin da, bakarrik zaude. Claro. Zein da zuen telefonoa, Jon? Nerea, ez, enpresana, Enpresana. Zurea tripakiak muturrekin jatea nahi duenak hori Jonen partikula. Enpresana behatzi lau idu, bi bat, behatzi zazpi iru bi. Hor daukazue, apuntatu, eta dudaen bat ero badaukazu ero. Iban, betxezazpi, irubi. Deitu eta gerturatu jartzunera, bestela? Bai, eta baten bat nahi baldin badute bakarra, eskatu hori, asesoramiento bat, holako zerbait, lasai deitu. Gero nahi zute guekin egiten duzute bestela, zure gauz minio eskatu. Hortako, nahi gutzen zait, ikusten dago gutzen zait pila bat, nien botako dut. Bidaiatzea zer, beti gustatu izan zaizu, Jon? Beti. Neri bidaia egitea, ni naiz ingeniero elektroniko. Eta non demontrena gozatuta, hori gustatzen zait. Eta hori da balio duena, nik uste dute. Askotan, zenbat jende dago, ez da lan finko bat izan, soldata hon batekin, baina hau zei gustatzen niri. Eta ero hartu, eta beste abentura batean sartzen da, kasatzen dira, zer egiten duzu? Eta hemen sartzen baldin zara, merezi du. Bideitea mundu ezagutzea eta jendea ezagutzea, hori oso aberatsa da. Ni beti esan dut, ni mendiko lasterketen kontu horrekin da, nik dirurik ez dut irabazi, baina aukera izan dut bidaiatzeko. Eta herrialde ezberdinak ezagutzeko, eta hori oso aberasgarria da, benetan, Eunekoen komendagarria, eta espadekizue, dudakin bazaudete udaran zerrein, ero aste santuan ero, badakizue. Gerturatu lako agentzi batera, ero... Zuiten dezu korrika eta horrekin ere bai ezautzen duzu mundua, ez? Ni horrekin, Ni... Esate dizu, eta aurten oin daukagu hor programa bat, ikusten, Fiturren izan zinen, ez? Duela aste batzuk. Han ibiliko zan gure zuzendari jauna, Alberto Alizkorreta. Eta hor, gabiltza horre... Majoa da, Alberto, Gure artean, oin eskaitu lentzuten. Zuk ez duzu berakin lan iten. Igual horregatik. Oso. Esan... Eta hemen lantalde guztia, eta zuei eskerrak hor zaudetela, segi esan oso ondo lan egiten ega, gure enpresa ere oso ondo egiten ari da lan, eta hori dena zuei esker da, Eta hemen niri ikusten hau zuen, baina lantalde handia dago hemen atzean, uste juzu, xerita daude batzuk ematen du ez daudela ezer egiten, baina horra idea danak apuntatzen, eta gaur batzuk hemen daukagun usaiakin sufritzen. Niri asko gustatzen zaitu usaia, baina beste batzuk, Alizkorreta jauna bera ere. Baita, Gaur zeu zaira hori eta ez da izan. Azazua dite, ez dugu zeini pasa. Honi emango nieken nik zuge bat, hola bizirik. A ber, zeiten duen. Hola, zebe jatea. Utzi guzue hemen momentu batean, hau dena frigitzen,
Tripakia moztuta euskago, gero ingo duena saltza pirrindu, eta gero saltzan jarri eta listo. Eta ikusi oso, tomateri bota gabe, Ze pinta gan, esaten jazut, ikusten dut hor tomate. Tomate. Eta ez dago tomate. Ez dauka tomateik ez, bizkaitar saltzak egia da bota diogola pixkat ontziko, hori onartu da zuen. Bota diogola, ez da bakarri pipertxo erixero dana, pixka bota diogu. Baina bestela dena tomatea. Ez da, itxera zen, eman. Altza pixkat, hortxe, oin hartuko du, hori da. Eta oin, ondo iragazita, piperra salak eta hemen gatuko zaizkigu. Orduan, honi, oin, hemen ur pixka botako diot, hau dena hartzeko. Pinta hona du, A ber, ona pintakin bakarri joan uste egiten ezer. Bidaiak pinta hona du, baina gero ondo pasatu behar du. Bidaia. Nire galdea, honei ere zu botatzen ere gatza? Ontxe botako. Saltzari, bai. Ontxe botako, saltzari bota behar dugu. Hau, ona, sartu barrura. Hola, eta atzera garbitzera, hau nintxe. Eta hemen, bakizu batzuei gustatzen zaie txoixua, eta olakoa eta urdaia eta botatzea, nik ezer gabe ingo ditut, garbian ingo ditut. Hauek bakarrik saltza, ez dauka ezer gehiago, eta oin sartuko izkiogu muturrak rebosatuta, eta tripakile. Eta gero, pikanteik ez digu bota, piperrautza pikante pixkate zer, izan bat. Hori izan dut. Pikante pixka bota behar zaio beti. Normalian pikante pixka. Bai. Pipermina, batzutan hasieran botatzen diot, ero bestela piperrautza, hau espeletako gaina oso nahi. Hau da piperrautza. Bai, piperrautza botako diogu gainetik, eta honekin ja pipermin puntu bat izango du. Hola beto, ez ez tokatzen bat osoa eta taka. Niri holako sorpresa bat izan dut inoiz, Hori da sorpresa. Eta hori bai dela, baina ez da oso sorpresa atsegina esan dezagun. Ez. Ez da ini gehiagik gustatzen, Eta oin, taka. Eta era bat aldatzen da, platera horrela ikusita, era bat aldatzen da. Jon, galderat, Haiku Travel, nondi dator? Izena zeatik? Galdera polita da. Haiku Travel, haiku nahi du esan poema japonesaz. Eta enpresa jarri ondoren nahi genuen jarri izen bat, nazko dut, buelta melodiak? Bai. Ni portze galdetzea izuten. Bai. Pues nahi genuen jarri hemengo izen bat. Claro, hau da ia dela 10 urte. Ia dela 10 urte gu garbia genuen ingo genula saldu hau Espainia osoan. Hemen gure izenak ez zuen oso ondo ikusita. Bai, jartzen baduzu, aritza, bidaiak, aritza o... Ez, izena, lehendabiziko izena zen Aika. Aika? Aika, bai. Aika nahi nun jarri. Nion, kasualidez, Aika politikaz oso, bueno, jarrai barruan zegoen zaulako zerbait, eta azkenean aldatu genuen. Eta gero nahi nun sartu zerbait Mikelen Laboaren omenaldia. Eta Mikel niri Laboa guztan 6 pila bat, ez? Zazitzaidan, pila bat. Eta txori bere abestia, netxa da poematz motz bat. Eta horti eta hortzen da, Haiku da poema motza. Ezin dezu da meza minon? Polita. Azkenean romantikoa nahiz. Eta horti da. Ba, izen polita. Eta gainera baduka bere zer esanak. Eta bidaien mundu honetan, zu ja 30 urtero da mazkizu, ordundikona nabarituko zenun aldatu dala asko, ez? Pasada bat. Gauza galdatu di asko. Zupentsa ni azentzen ja hori da. Ia dara 30 urte. Eta lehen hegazkina lortzeko, jakiteko prezioa eta hola, iten genuen liburu handi batekin, deitzen zioten alabeze. Eta horrekin jakiteko, hemendik adibidez, Nueva Yorka juteko, lortu behar genuen 1000, zinbat 1000. Eta genuen gehitu 1000, eta 1000 zaukan prezio bat, horrekin atatzen zen prezioa. Mion, karo, esen zuzena. Ara juteko, egin behar zenun, Kanadiat, bi antxoraje de herri bat, eta beti oso ezaguna zen. Huetxa, dano bi antxoraje, irten genuen honeaino, eta gero betze buelta. Eta, karo, gero buelta egin behar genuen, Nueva York, Canarias, Bilbo adibidez. Osea, hori iteko behar zenun kalkulo regla bat, eta horrekin kalkulo, Eta, karo, zen lan bat. Bai. Pentsa, minon, gero hori ere bai, hotel bat lortzeko beste kanpoan, karo, oso zaila zen. Nik hasi nintzen, teles bukatu orduan, lehen zen teles, gero sartu zen fasa. Eta gaur egunea pentsa ezazu, gaur egunea sartzen zara interneten, eta momentuan dituzu dan, gauza galatu dira, dano telefonoz jendak itxe egiten, denbo asko,
zu eskatzen baldin mazenun azte bukaera bat Logroñon, telefono ordu bat pasabin berren nun, hotelez hotele deitzen. Gaur egunean momentuan dituzu. Eta dakizu zein daukaten tokia, zeinek ez, eta segela, eta nahi du jun txakurrekin, o nahi du jun edakizer, o nahi dugu hotel bat, minon ezin dara, umeak sartu, zure kasu da, minon, holako jende eskatzen dituzte, hori momentuan aldezu lortu. Osea, aldatu da, pasada bat. Informazio dena daukagu. Guztia. Lehen, zu pentsa, lehen juten zinean jentzi batea, eta atatzen zinean hor, holako folletuak ingoatzen zara, pila bat. Gaude da bihar folletuak. Internetan lortzen da. Eta dana, eta... Zorionez, eta zorionez, eta eskiatzea ere gustatzen zailona, hori webkanan kontua eta hori. Gaur egun, zuzenean oin ikusi aldu zebendik, bakeira bereten, elurran zuzenean ikusten da ordena joan, nola dauden pista. Dana dakizu, gaur egun dena. Bai, karo. Lehen saltzen ziren, seguro de nieve, deitzen zen. Eta iten zenun, eskiatzeko jute maldi zinen, eta nahi du junkan dantzura. Eta zegoen klausula bat, ordaintzen zenun aparte, eta ez baldi zegoen eundik berrogei pista, pues izutzen zituzen dirua. Karo, gaur egunean horilla da edu balillo. Gaur egunean sartzen zara eta badak izuzen bat dauderekia. Nio lehen egiten zituzten horako gauza. Datu da, asko. Ezaten ez hori garen minon. Hombre, lehen igual polita guat zen, osea, zen... Gehiago, aventura gehiago. Ez arraia. Ni batxan lehen juten zinen, edaki, lehen da biziko bidaiak igual Ekuadorrea edo Pedurea, eta juten itzen gara eta telefono deitu, txera deitu hemenago, deituko izu berri hemendik 15 segunera. Gaur egun batza deitzen, zer galdu da hori zure, moitzen zinen zure kontu, ez da. Hori, zeinekin, Arritxu Iribar izan genuen hemen, Euskadi Irratiko esataria, eta kiroletan ibiltzen zen bera, eta bera tokatzez horan. Juten txirrindularia jarraitzen, eta joan behar zen duen, taberna batera, motorrak jarraitu lasterketa, taberna batean atera, ordurako, igual, emisioan sartzen zinen, ordu batetan. Ordu batetarako bilatu behar zenuen herri bat, taberna batekin, telefono zeukana, telefono deitzeko, bueno, lasterketa gara, momentu honetan pasada ez dakit nundik, baina ja gara hortako igual egontzan, eta nola aldatu, gaur egun, mugikorrakin, eta momentuan zuzenean. Momentuan kotxetik, paso zuen, eta... Zuzenean. Bueno, guk hau, egin daukagu, dagoeneko, hau oberena da oin, hemen, ordu erdi goxo-goxo ukingo dugu eukitzea, eta bihar gaur baino gozo. Orduan ningo duguna da, bihar osteguna da, errezeta zarran eguna, ni egongo naiz, etortzen zara, bihar, eta probatzen ditu tripaki hauek. Hombre, noski, hau ikusi eta gero etorri behar nahi derrigorez. Bai? Bai, jode. Ez hori oraindik ez da, baina ondo egongo zanolako zerbait jermatzea, Ez, bueno, utzi guzuen, zerrez, ordu erditxo bat hau goxo-goxo hemen pausatzen, eta behin, egin jaduzkagunean, dastatuko ditugu, eta listo, gaur ez dakit temporari ezertako gehiago, nik postre goxo bat eman nizu, baina kontu kontari hemen emozionatu gara bideiekin, eta plater bakarrakin. Bueno, pinta merezi du, Itxura honek da. Itxura oso, ne? Hau oso osoa da. Hau, jani, tripakiak eta bintzat, probatu. Gero ez bazaizkizue gustatzen, baina probatu. Hau eskatzen du hori bai, ogila. Ogila, eta ardoa. Eta ardoa. Bai, ardoa uste, la fiturretik ez da, eta Alberto egotzen han, eta Uruguaikoa, no, zerbait. A ber, zen buzko ardoa egiten dute da. Bueno, ordu erdi pasada, ez da, osteguna biharkoak, lasai. Eta hau badaukagu, ardua, ogirik ez daukagu. Ordua, ogia astu zaigu berreiro ere, beti astutzen zaigu. Baina, ardua daukagu. Ardua, Uruguaikoa, osea, Somos da Uruguai bideiatzeko. Oso polita da, merezi du ere bai, Bai, eta turista gutxi daude, ez daude turista gehiago. Lehen juten zen gehiago milion, jetxi dazko, merezi du. Uruguai, apuntatu. Eta hango ardua oso ondo da. Bai. Probatuko dugu, da? Eta, bueno, gero Alberto berai ekarri zigon, oro de koiame. Zen bazan honek, 48 gradu da dauzkaune, hau kaktus batekin ero egiten dute uste dut. Eta hau Mexikotik ekarri zuen. Hau diabetesentzako oso ona da. Orduan diabetesakin arazoak eta euskazuenak, gero hori azpian, papeletan jartzen du, kontraindikaziones. Alkoholakin arazoa dauzkatenak ez eran. Baina diabetesakin daukazuenak... Hori da bomba bat. Hori, izango da... tripakia jan eta ingo ditu, jan. Jate zorita joe. Jan, era bat. Eta edan bezkat. Hau zeia hona. Hau, kata bezala ez. Kortxo edo. Itxasua zeharkatu du, honek, beraz. Zerra ez. A ver.
Hemen ardo hona badauzkaguk, Bai, hori bai. Hemen gauzak asko nadakagu. Boko oso nadauzkagu. Gauzak asko. Berrikuntzak era badauzkazula zuen. Bai. Zein duzu, zertan izate, Bai, bueno, pues gaudean antolatzen bidaia desberdina, alde batetik antolatu dugu bidei bat deitzen diote eskapadas. Eskapadas hau nahi du esan, zuna ezu azte bukaera junkanpoa, pues emazteekin o lagunekin, bidaia bereziak eta horre hoteletan dituzu beti sorpresa desberdina, aukera asko daude. Daukagu batzuk oso ondo ibiltzen dira, eskapadas erotikaz. Entzun, hori polita da. Apunta be, eskapadas erotikaz. Emazteekin juteko. Bai, noski. Vale, merezidu. Horako bidaiak desberdina egiten dugu. Eta gero zirkuitoak ere, bai? Lehen esan dezu jende heldua ikusten dituzte programa hau, pues horako antolatu dugu zirkuito asko Espainiatik eta Europatik, horako jendea dute nahi moitu bere kotxean eta horako gauzak, pues dano sartuta, lehen egiten ziren eta berriro sartu dugu. Bai, zeratik, jende asko daude eguno eta gehiago, ez dute nahi kotxe hartu, pues ezin dute edan, arriskutsua, azkar juteko, multa ezartzeko eta hori, eta jende horrentzat, antolatuko autobusa, eta gero, ja munduan ere bai bidaiak, aurten ere bai nahi dugu bultzatu berriro Egipto, zorionez aldatzen ari dira gauzakan, Egipto merezi du. Hori nik da herrialde bat beti oso interesgarri dituz. Oso interesgarria. Oso egun behar da ikusteko, eta hor El Cairo barruan sartu, eta galdu bertako kaletan hori izango da. Merezia. Eta gero kruzerotan, aurten ere bai, inauguratzen dira bi itxasontzi berria, bi kruzero berria. Eta mediterraneotik, oseak, ara zenbat gauza daude. Dano da. Bueno, guazen probatzera hau. Hori bai, Jon, zuk asko bidaiatu duzu. Ze hiru gauza eraman behar dira maletan bidai batean. Zer ezin zaigu sekula, zer eramaten du Jonek behintzat? Ze hiru gauza? Bueno, lenda bizi pasaportea. Vale. Derrigore. Jende asko juten da pasaportea gabe. Serio? Jende asko. Pasaportea gabe. Uste dute pasaportea, dene jakin, ja mundu guztira joan aldala. Igual, traje baino. Derrigorez. Edo zintokira, eraman behar duzu. Zati, kriston sorpresa lortzen duzu. Naizta Finlandiara joan 35 gradu 0 azpitik egon da baino jantzia eraman da? Seguro jungon behar zaran sauna batea. Eta baino jantzia. Claro. Eta ni batean junditzen sauna batea, zaten, hau, Finlandia hau, bueno, jende junten da normal, ja, ni bakarren pelota pikada. Holako gozak ikasi behar duzu. Hori, eta gero noski eman behar duzu zure neceset txiki bat, medikamento pizka batekin. Pues Fortasek, aspirina batzuk, holako zerbait. Segun zetokira juten zara, han beti zerbait. Janarekin da. Lasai egoteko etxean. Eta nik batuko, eta zuzo dejaten. Ni jaten hau, zuite egiten, hau plazera. Eso, apuntatu duzu, Pasaportea, baino jantzia, eta holako botikin txiki bat, ero nezezerra, bai, hortzetako eskuila, eta holakoak, eta gero, guri abizatu zigutena Nepalen joan ginenean, janarekin kontuz, dena holan gordinak eta aldala ez jateko ezer, dana kosinatutako gauzak eta hori. Hori importante da. Ensaladaik eta holako tokitan ezin dezu eskatu ensaladak, eta gura hartzen badazu beti potabilizadore batekin, pastia batekin, holako kontuz. Ni normaletan oso nago, Bai, ni gustatzen da. Ni amorratua naiz, eta ni dakidan bat gaur etxean, nire bikotea, holako gauzakin itxua da, eta ikusten du dena etxea jungo dela gero, ze isonek utziko digu, asierrek eta ez da jango duten, baina erra, bai? Bueno. Ardua, Bueno. Usaina hona dauka, topengo du. Tanat mahatza nola nabaritzen da, Oso desberdin. Bai, oso. Ematen du ulertzen dudala, Ni hor jarriate pizarra daten tanat mahatza eta... Bai, oso nago. Oso ona, benetan.